Akordiorik gabe, horrela bukatu da gaur Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege proiektua lantzeko bilera. Lege proposamena aztertzeko prozesua azken txanpan sartu da, taldeek araudiaren hitzaurrea eztabaidatu ostean. Hitzaurre horrek sortu zuen hain justu taldeen arteko enegarren desadostasuna, EAJak eta PSek hizkuntza ereduei eusteko aipamena gaineratu baitzuten EH Bildu kontra zela. Arratsaldeon, EH Bilduk azken proposamen bat helarazi die Jaurlaritza osatzen duten taldei eta horien erantzunaren zain dago. Horrela mintzatu da Iko Itzarrese, EH Bilduko kidea. PNV eta PSren artean, legea horrela gelditzen baldin bada, iruditzen zaigu emaitza dela 0. EAJak PSren marra gorria onartu du, euskara ikasteko prozesua degradatzeari atea irekiz, eta horren truke, PSek mugarik gabeko kontzertazio unibertsala edo txeke zuria eskola kontzertatuari onartu du. Elkarrekin Podemosiuk bere aldetik hezkuntza legearen tramitazioa gelditzea eskatu du. Uste dugu gelditzeko momentua dela eta gertatukoaren inguruan gogoeta egiteko momentua dela. Hain garrantzitsua dan lege bat ezin dela presaz onetsi uste dugu. Ez da hau bide egokia orain 30 urteko bidea egin duen lege bat ordezkatzeko modua ez da. Espainian ministroak kargu hartu dute gaur eta bigarren aldiz Elma Saizek Iruñeko udala utziko du Espainiako gizarte segurantzako ministro izateko. Elma Saizek inklusio gizarte segurantza eta migrazioen zorroa jaso du gaur. Jose Luis Escriba ministroak eman dio zorroa Nafarrari eta ministro berriak adierazi duenez harro dago gure ongizate estatuarentzat hain garrantzitsua den ministerio honetaz arduratzeaz. Euskal Herriko neska gazteek datorren azaroaren 30-ko greba feminista orokorrera deitu dute adierazteko gure bizitzen aurka antolatzen den egungo zaintza sistema ez dutela zainduko eta erreproduziduko. Prekarizazioarako joera orokorra da zaintza sektore osoan, eta horren aurka egiteko ezinbestekoa da lan baldintza duinen aldeko borroka. Garbitzaileen, erresidentzietako langileen eta etxeko langileen borrokak dauzkagu eredu, eta guk bide horretan jarraituko dugu. Askotan, baina zaintza lanak ez ditu merkatuak arautzen. Sistema cis-heteropatriarkalean zaintza emakumeen lana da, emakumeen egin beharra. Horregatik egiten dugu emakumeak ordaindu gabeko lanaren zatirik handiena. Zaintzarako eskubide kolektiboaren aldeko borroka denon ardura da, eta horregatik dei egiten diegu gizonei ardurak har ditzaten. Ez dezaten zaintza gatazkan duen erantzukizuna alboratzen jarraitu. Utz ditzaten haien privilegioak eta gizonen posizio sozialetik egin dezaten lan eta greba gurekin batera. Nazioartean, Palestinako gatazkan badugu berririk. Hamasen arabera, Israelekin su-eten bat adostear daude. Hamas talde islamiarraren alde politikoko buru Ismail Haniyek baieztatu du Israelekin 5 eguneko su-eteneko akordioa lortzetik hurbil dagoela. Duela hilabete eta erdi piztu zen gerra eta harrezkero 14.500 pertsona hil dira, gehienak Gazako zerrendan. Testuinguru horretan nazioarteak presioa egin die su-etena hitzartzeko eta joan den astean Nazio Batuen Erakundearen segurtasun batzordeak adostu zuen erasoetan etenak ezartzea eta Gazan giza korridoreak antolatzea. Kiroletan, binakako txapelketako bikoteak zehaztu dituzte. Ostiralean hasiko da lehia Azkoitian eta martxoaren 31an jokatuko dute finala Iruñean, Nafarroa arenan. Elordi eta Zabaleta banatuta arituko dira. Laso beraldetik ez da batere gustura agertu bikote banaketarekin. Ez nago ados, ez dut esaten aragunengatik, nik uste formatua ez duela egin ongi, nik enpresarekin hitz egin nuen laguntza behar nuela atzean aurten, enaizelako aterako eguneko egunean, eta ez dute hori begiratu, eta ez nago bat ere ados, gainera Asperen bikoteak ez ditut ongi ikusten, etxapelduna Aspeko bigarren atzelari
hoberenarekin jarri dute, eta hori ere ez dut ulertzen, eta Altuna Martijare izan dira txapelddunak, eta ez dakit, nik uste formatua ez dutela ongi egin, eta Arratsaldeon guztioi, arratsaldeko 7 dira eta luzaigu albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan hezkuntza legeari helduta hasiko dugu albistegia. EAJak eta PSEek hizkuntza ereduak mantenduko dituzte hezkuntza legean. Bilera laburra izan da eta taldeek euren jarrerei eutsi diete. EAJak PSEren marra gorria onartu du, euskara ikasteko prozesua degradatzeari atea irekiz, eta horren truke, PSEek mugarik gabeko kontzertazio unibertsala edo txeke zuria eskola kontzertatuari onartu du. Legea horrela onartuko balitz, hezkuntza akordioaren adostasuna, hezkuntza akordioan lortutako adostasunetik urrun daudela esan dezakegu, eta ere gehiago, hezkuntza akordioan lortutako adostasuna hautsi egiten dela iruditzen zaigu. Guretzat nondik hartu ez dago lege hau. Ez dio, erantzun egokia ematen dauzkagun erronkei. Euskal Eskola Publiko Bakarra. Helburuetan eta baita ere hizkuntzarekiko dauden helburekiko erabateko adostasuna daukau. Txugun ereduak mantentzen dirala eta hortik aurrera aukeria moten dezuela ikastetxei bere proiektu linguistikoan bere proiektua egiteko. Kontseiluak euskarazko eredu orokortua eskatu zuen atzo Eusko Legebiltzarrean. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea onartzeko azken txanparen atarian, Euskaltzaleen erakunde jakinarazi du 20.000 sindika sinaduratik gora jaso dituela euskarazko ikas ereduaren alde. Ela sindikatuak bere aldetik alderdiei eskatu die ez babesteko hezkuntza legea. Kontseiluak hezkuntza lege berriak euskarazko eredua orokortzearen aldeko 20.358 sinadura jaso ditu ikas komunitatearen hainbat eragileekin batera. Sinadura horiek guztiak bildu eta legebiltzarkidei gutun bat helarazi die. Hezkuntza sisteman ezarri beharreko hizkuntza ereduari buruz egindako proposamenak aintzat hartzea eskatuz. Hezkuntza lege berriaren eztabaida azken txanpan den honetan aintzat har dezatela, ikasle euskaldun eleaniztunak sortzeko ezinbestekoa dela, bide horretan arrakastatsuena izan den eredutik abiatzea. Hau da, euskara ikas eta irakats hizkuntza izan duen eredutik. Eta horren bestez, lehen etxi dezatela eta bihur dezatela berme guztiz, legearen oinarri euskara ardatz duen ikasteredu orokortu eta inklusiboa. Izan ere, Euskalgintzaren Kontseiluak kezka sartu du egun indarrean diren hizkuntza ereduak legearen hitzaurrean berariaz jaso eta 3 hizkuntzen izaera bideratzailea ezartzeko helburu duten zuzenketak. Egungo oldarraldi judizialaren testuinguruan, zuzenketa horiek ereduen gaineko eztabaida epaitegietara eramateko aukera kezkaz ikusten dela azpimarratu du ere. Euskararen ezagutza nahikoa lortzea ukatzen dien eredua gainditu eta lege berriak ikasleek hizkuntzaz jabetzeko duten eskubidearen bermea izatea aldarrikatu nahi izan du Kontseiluak. Gutuna alderdiei azken deitzat hartu du Kontseiluak. Euskararen normalizazioa legearen oinarri izatea lortzeko asmoarekin. Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformak ere badu zer esana auzian. Iruzurtzat jodu Eusko Legebiltzarra tramitatzen ari den hezkuntza legea eta hezkuntza pribatizatzen segitzeko tresna bat dela gaineratu du. Eusko Jaurlaritzak entzungor egin dio eskola publikoaren izenean esandako guztiari. Hezkuntza sistemaren privatizazioan sakontzen duen legea da. Sare publikoa eta pribatua berdinduz. Sare pribatuari inongo baldintzarik bete gabe, finantziazioa bermatzen dien bitartean, eskola publikoa bazter uzten du finantziazio planik ezean. Hezkuntzaz gabiltzala, EHUko ikasleen erdiak matrikulatzen dira euskaraz eskaintzaia osoa elebiduna izan arren.
Abiadura handiko trenari dagokionez badugu berririk. Lakuak onartu egin du abiadura handiko trena Bilbora sartzeko tunela egiteko kudeaketa agindua. Sarbiderako lanak 2026an abiatuko dira 226 milioi euroko aurrekontuarekin eta 2033an prest egon litekeela aurreikusi dute. Kudeaketa aginduan txertatuta dauden lanak 2 puntu lotuko dituzte. Aldi batetik, Adifek dagoeneko egindako Galdakao Basauri tartea eta bestetik Abandoko geltokia. Iragan astean iragarritzen Eusko Jaurlaritza arduratuko dela abiadura handiko trenaren Bilboko sarreraren lanak egiteaz. Hau da Eusko Jaurlaritzak idatziko du proiektua eta ez Espainiako gobernuak, eta H eta Bizkaiko hiriburura sartzeko behar den obra zibilaz arduratuko da Lakua. Bada dagoeneko Adifek eta Gobernu Kontseiluak onartu dute H-aren hitzarmen berria. Akordionen bidez, garraioetako sailaren bidez, Bilboko Abandoko geltokira abiadura handiko trena iristeko korridoriaren proiektuak eta obrak zuzenduko ditugu. Hitzarmen berri honekin Bizkaiko tren azkarraren azpiegituran lanean hasiko dira. Horrela 2 puntu lotuko dituzte Galdakao Basauri tartea eta Abandoko geltokia. Lotura 6,2 kilometro izango dituen tunel batekin egingo da, Basauritik Bilboko erdiralde arte. Eusko Jaurlaritzak Bilbo Abandoko geltokirako sarbide plataforma idazteko eta irekitzeko agindua du. Horretarako 226,5 milioi euro ditu. 5 milioi eraikuntza proiektua idazteko erabiliko dira eta gainontzeko 220 milioi obra egiteko. Orain horretarako lanean jarriko dira. Atzera begira jarri 17 urte daramate H-aren obraren kudeaketarekin. Gaur-gaurkoz gainegituraren zatirik handiena egina dago, 29 zati ditu, baina gairatzen dira adar garrantzitsuak. Bereziki Bergarako lutunen eta hiriburuetako sarrera eta geltokietan. Gipuzkoari dagokionez, gehienak dagoeneko bukatuta daude eta Hernani Estigarraga tartean eta Donostiako Atotxako geltokian lanean jarraitzen dugu gaur egun. 2024ko lehenengo seihilekoan aurreikusten da Hernani Astigarraga zatia amaitzea eta Donostiako Atotxaren obra 2025 amaierarako bukatuta izatea espero du Arriola sailburuak. Euskal Herrikoa bere osotasunean noiz amaituko den ordea ezin jakin. 2028an martxan izango zela esan zuten azkenekoz, baina gehiago atzeratuko dela dirudi. Osakidetzara goaz, tratamendu bortitza ematea gotzi dio Geituk Gurutzetako genero identitatearen unitateari. Transak eta ez-binarioak psikiatriatik igarotzera behartzen dituztela salatu du LGTBI taldeak, eta jardun hori protokolotik kentzeko eskatu du. Eusko Jaurlaritzako Ogasun sailburu Gotzone Sagarduik aitortu egin du ebaluazio psikosozial bat egiten zaiela gurutzetan transexualei. Ospitaletan jarraituko dugu, baina langiletara zuzenduko gara. Euskal Autonomia Erkidegoko anbulantzia sektorea lan gatazka batean murgilduta dago. Sindikatuek 3 greba egun ezarri dituzte astelehenetik aurrera eskatzeko erosteko ahalmenari eutsiko dion soldata igoera bat eta lan baldintzak Osakidetzako langileekin parekatzea EITBek jakinarazi duenez. Hauek izan dira grebarekin bat egin duten sindikatuak: ELA, USO, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta ESK. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako langileek hitzarmen berri bat eskuratzeko borrokarekin jarraitzen dute. Sindikatuek salatu dutenez, urrian egindako greba egunak eta gero, Ambulantzias Gipuzkoa eta Lapao enpresek negoziazioan aurrera pausorik emango ez zituztela berretsi zuten.
Horren aurrean, azaroan beste 3 greba egun burutuko dituzte. Lehenengo gauza hitzarmena da, berez zerbitzua ere ez da kalitatezkoa, ere isunak ipini ditugu, arazo pilo ditugu egunero, hilabetero, ambulantzekin, kontratuekin, arazoak handiak dira, baina bai berez, greba egun hauek egiten dira berez hitzarmenagatik. LAB, ELA, ESK, Komisiones Obreras eta USO sindikatuek beraien lan baldintzak Osakidetzako langile propioen baldintzekin parekatuko duen hitzarmena aldarrikatzen dute. Egon ginen 5 urtez greban, hitzarmen balortzeko, 2 urtez eduki dugu hitzarmen hori funtzionatzen eta berriro gaude lehengo egoera berdinean. Enpresei igo diote dirua pilo bat lizitazioan, baina hori langileen ez da nabaritzen, orduan, hori arazo bat da, ere. Azaroan egindako grebagunak eta gero, patronalek negoziatzeko borondatea erakusten ez badute, sindikatuek abenduaren 20, 21 eta 22 deitutako lanuzteak mantenduko dituztela baieztatu dute. Nafarroan foru gobernuak Nafarroako pobreziari eta gizarte desberdintasunari buruzko urteko txostena egin du. Leire Martinez. Nafarroako pobreziaren eta desberdintasunaren lurralde erradiografi edo argazkiak agerian utzi ditu Nafarroan ze desberdintasun dagoen iparralde, erdialde eta hegoaldearen artean. Arrakala izugarria da. Adibidez, Iruñarrian pobrezian arriskuan dagoen biztanleriaren kopurua 110 da eta Herriberan aldiz 140 da. Txostenak ere hainbat datu esanguratsu ere ekarri dizkigu, hala nola, zein den Iruñako auzorik pobrena eta zein aberatsena. Foru gobernuak egindako azken txostenak agerian utzi du foru erkidegoaren hegoaldean, Herribera eta Lizarraldea, eta erdialdearen eta iparraldearen arteko aldea nabarmena dela. Emakumeak, migratzaileak eta gazteak dira biztanleria sektore ahulenak. Nafarroko pobreziari eta gizarte desberdintasunari buruzko urteko 6. txostenan jasotako azken datuen arabera, argik ikusten da iparra eta hegoaren arteko arrakala. Errate baterako, Aranguren ibarrak 9% pobrezia arriskuaren tasa du, eta aldiz, Fiterok, bortz bizilagunetik 2, hau da, 144 pobrezia arriskuan bizi da. Erran beharra dago ere, Nafarroa pobreziaren eta gizarte bazterkeriaren tasa txikiena duen Europako 30 lurraldeen artean dagoela. Zifrak biziki argiak dira. Hobekien kokatuta dauden 10 udalerriak Iruñerrian dira. Aranguren ibarra, Galar, Izazendea, Zizur, Esteribar, Oltzazendea, Zabaltza eta Bidaurreta, eta Etxarri eta Ziriza dira. Eta pobrezia arrisku handiena duten 10 udalerriak aldiz, Herriberan daude. Fitero, Castejon, Karkar, Murillo, El Fruto, Sartaguda, Sesma, Corella, Kaskante, Barillas eta Tulebras. Felix Taberna foru gobernuko lehen presidente ordeak egoera hori onartu zuen joan den astean txostenaren aurkezpenean, eta erran zuen ere zor bat dagoela hegoaldearekin. Horregatik, Nafar gobernuaren helburuetako bat erkidegoko hegoalde eta iparraldearen arteko desberdintasunak murriztea dela. Txostenak Iruñeko auzoen datuak ere ekarri ditu. Indarkeria matxistari dagokionez gizon bat preso sartu dute Baionan bikotekideari eta alabei mehatxu egitea egotzita. Baionako epaileak 56 urteko gizonezko bat behin-behinean preso sartzeko agindu zuen atzo, bikotekideari eta 3 alabei hiltzeko mehatxuak egitea egotzita. Atzo pasatu zen epailearen aitzinetik. Andreak azaldu zuen indarkeria matxista jasan duela azken 5 urtetan eta gizonak haien alabak mehatxatu dituela behin baino gehiagotan. Iragan astean emakumeak salaketa jarri eta Frantziako poliziak gizona atxilotu zuen Bokalen. Atxiloaldian egon zen. Atzo epaitzekoa zuten, baina itzultzailerik ez zuten aurkitu eta ondorioz auzia datorren abenduaren 18 gibelatu dute. Han artean, epaileak agindu du preso atxikitzeko. Iruñean genero indarkeriaren biktimentzako larrialdiko zentroa irekiko dute. Sexu indarkeria eta tratu txarren biktima diren adingabeak artatzeko Nafarroan gune berria irekiko da 6 hilabeteren buruan.
Orain, egokitzapen eta zaharberritze lanetan ari dira, justoki. Fisikoki, eremu berria instalazio judizialetatik izanen da, eta asmoa da ingurune atsegina sortzea biktimei arreta askoz ere hobeagoa egiteko. Nafarroan toki berria izanen da sexu abusuen eta tratu txarren biktima diren haur eta nerabeak artatzeko. Gune berri horrek ingurune atsegin bat eskaintzeko asmoa du, fisikoki instalazio judizialetatik bananduta, eta beharrezko tresnak izanen ditu horrelako prozesuetan esku hartzen duten profesional espezializatuek bertan lan egiteko. Esparrua 600 metro kuadroko bajera izanen da, eta datorren urteko bigarren seilekoan martxan jartzea aurre ikusten da. Orain egokitzapen eta zahar berritze lanetan ari dira. Queremos diseñar un espacio seguro de atención amable para tratar temas tan delicados como son las violencias que sufren este colectivo, los niños y niñas de Navarra. 840.000 euroko aintzin kontua aurre ikusi da horretarako. Horietatik 700.000 euro Nafarroako gobernuak jarriko ditu eta 140.000 euro La Caixa Fundazioak. Bi erakunden artean sinatutako lankidetza hitzarmenean jasotzen denaren arabera. Euskal Herriko neska gaztek datorren azaroaren 30-ko greba feminista orokorrera deitu dute, gure bizitzen aurka antolatzen den egungo zaintza sistema ez dutela zainduko eta erreproduzioko adierazteko. Zaintza eskubidea erdiesteko modu bakarra mobilizatzea, antolatzea eta borrokatzea dela uste dute. Euskal Herriko neska gazteek zaintzak emakumeen ardura bilakatzen duen sistema cis-heteropatriarkalaren aurka borrokatzeko azaroaren 30-ko greba feminista orokorrean parte hartzeko deia zabaldu dute. Soldatapean egindako zaintzen sistemaren prekarizazioa salatu dute, lan baldintza duinen aldeko borrokaren beharrezkotasuna nabarmenduz. Horrekin batera, ordaindu gabeko zaintzen ardura ere emakumeengan ipintzen dela azpimarratu dute. Askotan, baina zaintza lanak ez ditu merkatuak arautzen. Sistema cis-heteropatriarkalean zaintza emakumeen lana da, emakumeen egin beharra. Horregatik egiten dugu emakumeak ordaindu gabeko lanaren zatirik handiena. Zaintzari lan izaera uketzen diogulako, lan ordu inposatuei maitasuna deitzen diogulako. Zaintza lanak ez ditugu egiten horrela jaiotzen garelako. Emakumeak eta gizonak produzitzen dituen sistema honek zaintza lanak aitortzez eta soldatarik gabe musutruk egiten dituen subjektuak ere sortu behar ditu. Bestela, nor zainduko luke? Nork egingo luke lan baldintza horietan? Bide batez, espazio mistoen politizazioa larrikatu dute ere, gizonezkoei ardurak hartzeko deia zabalduz. Zaintzarako eskubide kolektiboaren aldeko borroka denon ardura da, eta horregatik dei egiten diegu gizonei ardurak har ditzaten. Ez dezaten zaintza gatazkan duen erantzukizuna alboratzen jarraitu. Utz ditzaten haien privilegioak eta gizonen posizio sozialetik egin dezaten lan eta greba gurekin batera. Hezkuntza, osasungintza eta sare publikoaren ahultzeak eragindako sistemaren prekarizazioak emakumeek bereziki pairatzen dutela salatu dute, eta emakumeen bizitzen aurka antolatzen den sistemaren kontra borrokatzeko azaroaren 30-ko greban parte hartzera deitu dute. Espainian amnistia legearen tramitazioa onartu du Kongresuko mahaiak.
Espainian jarraiki ministroak kargu hartu dute gaur Felipe VI erregearen aurrean. Argentinan errezeta neoliberalak itzuliko dira Mileiren eskutik. Abenduaren 10-etik aurrera lider ultraeskuindar negazionista eta txakurzale bat izango du Hego Amerikako herrialdeak. Milei ekonomista da eta ospe handia lortu zuen Argentinako telebista kateetan agertzen hasi zenean 2014an. Besteak beste jarrera haserrekorra zuela honako mehatxua egin zuen, segi ziztuan gorri etxekalteok. Klase politikoaren aurka ere egin zuen kasta izendatuta. Horrez gain, atezaina eta rock musikariare izan zela kontatzen zuen. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gaurkoz jasotakoak, bestelare badakizue. Nahi duzuen aldiro izango gara, 11.eus atarian Joseba Balestenaren erraietatik erran abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta gero arte. Atzo da alada gaur, atzo